eta behin, zorionak auzo guztiari, eta batez ere etortzen direnak ospatzera gure Olentzero famatua. Eta umei ere, umei esango diot, asko jolastu, disfrutatu eta lagunekin egon batez ere kaleetan. Alik eta gehien igual, ez? Alik eta gehien, bai, denbora gehiago baldin badute oporretan daudenez, orduan asko jolastu, Lizkaria nire agurra beroena esateko. Batez ere bazkidei posible egiteagatik hilero gure etxan egoten direna Lizkaria. Argi dago, auzoko koordinara kulturala guztiak eta ikatza intolerante guztiei gure kulturarekin. Y yo la